zu ere kolore berrik estrenatzen dituzu, zuia Txirrindulari elkartearen baitan, Elektrodanesa taldea genuena, orain Oreka taldea dugu, talde berritua, kolore berria, irudi berria, Txirrindulari berriak ere, zuzendaria ere, proiektu oso berritua dakazu eskuartean, ez? Bai, aurten berrikuntza desente izan diteu talden, ia zurte politia izan zen taldeantzat, emaitza oso ona lortu ziren. Aurten jende asko beste talde batzutarako saltoa eman du eta berriro hastea tokatzen zaigu. Zuzendaritza berria, babesle berriak, txirrindulari berri asko, baina aurreko urtetan ondoko indan lan honi jarraituz, aurten ere etapa berri bat hasiko du bai. Etapa berri horretan zeintzuk dira lehenengo helburuak mahai gainean jarrita dituzutenak? Txirrindulari guztien progresioekin jarraitza. Daukegu hor talde polit bat aurreko urtetan hemen talde honetan ibili zena eta eredu zela dituztenak salto eman duten horiek eta behaien bide jarraitu dezatena eta gero txirrindulari berriak ere baditeu, bai juveniletatik ekarri diteunak edo independiente bezala korritzen aritu dienak eta nik uste talde politia osatu deula. Txaiaren lehenean gaude, beraz oraindik ere asko esateko dago, baina lehenengo pedalkadak hartuta, nola ikusten zu taldea, zeinetan fijatu behar gara urtean zer? Nik uste denak daudela, entrenamentu asko egin diteu, negu politia izan da, eta nik uste dena daudela. Izenak esaten nitzeke arriskatuko, baina nik uste jende asko aurten aurrera pauso emateko aukera izango dula. Mi esker eta sorte baino. Eskerrik asko. Niko, bigarren urtea dezu afizionatuetan, bigarren urtea baitare zuia taldean, baina ikusten dugunez oso aldatuta dator taldearen egitura osoa, zuk ikusi duzu, iaz eta urten dagoen diferentzia, nola aldatu da taldea? Pasan urtien gazte asko etorri ginen, juvenil asko, eta nik uste dut maila txukun erakutsi genuela, baita juvenilak eta beste urtetan zuen txirrindulariak bai, eta aurten talde berriak sortu dira eta gure jende asko joan da talde berrietara, baina nik uste dut aurten bai talde txukuna dugula, aurrein moraldi ona egin dugu eta nik uste dut emaitzak etorriko direla pasen urtean bezala. Borrokolari izate horrek beti emaitzak emati ditu eta lastretan presentzia izatea ere, lehenengo helburu gisa jarri ezakezu ez? Bai, igual ez dekogu izen bat Euskaldun edo lehendakari edo karrera nagusiak disputatzeko, baina nik uste dut burrukan sartzen, eskapat askotan jendea sartzen, eukingo dugula gure aukerak eta emaitzako bai. Esan duzu, talde berriak eta lehi handiago izango dela? Bai, hoi seguru eukingo dugula. Mikel Arri Atondo, afizionatutan lehenengo pedalkadak eman ostean, denboraldi hasieran gaude oraindik ere, baina seguro aizok bai ere taldeak helburu batzuk finkatuta dituzuela lehenengo pedalkada hauetan, taldea gainera eraberrituta dator, kolore berriak eta sentsazio berriak ematen ditu. Nola hasi dezu denboraldia? Lehenengo urtekoa izan da, saiatu kategoria egokitzen, ikasten alikta gehiena taldekideta zein karretaz, eta handitzen segitzeko aukera bat bezala. Helburu pertsonalak seguro finkatuta dituzula, zerri begira, txirrindulari apalek ere badituzue helburuak jarrita urtean zehar. Bai ez, batez ere karreran protagonista izaten saiatzea, lehiakorrak izaten saiatzea eta hor egoten saiatzea.